Horrekoekin jarraitu, sortzigarren honetan, bidera mazortzi egin behar dugu, kenketa, bueno, hor parentesi barruan dagoen guztiak, bidera mazortzi bideratuko ditugu. Horren geratzen da, amazortziek izati iru, ken, amazortzi biderek izken bat, zati bi, ken, amazortzi biderek izken amairu, zati bederatzi. Horain, amazortzi zati iru, zeiekiz, amazortzi zati bi, bederatzi bider ekizken bat, eta amazortzi zati bederatzi, bi bider ekizken amairu. Eta garatzen da, zeiekiz, ken, bederatzi ekiz gehi bederatzi, ken bi ekiz gehi hogeta zei. Hau da, zei minus bederatzi minus iru, ken bi minus bost ekiz. Eta gero, bederatzi gehi hogeta zei, gehi hogeta magost. Eta, behatzigarrenean, bidertu behar dugu, sortzi bider hori dana. Horren, banan-banan bidertuz, sortzi bider, bi ekizken lau ber bi, zati sortzi, ken, sortzi bider ekiz gehi bat, zati bi, ken, sortzi bider bost. Eta geratzen da, sortzi sortzia simplifikatu, eta hori berbi, egin duguia, lehenengoa berbi, lau ekiz karratu, gehi, bigarna berbi amasei, ken, bi bider bi ekiz bider lau, lau ekiz bider lau, amasei ekiz. Ken, sortzi zati bi, lau, beraz da, lau ekiz bider ekiz gehi bat. Ken, berroi. Berde. Amengoak bidertuko ditugu, bueno, amaseiken amasei desagatzen dira, bale? Apakatu, amen amasei ekiz dira. Txartu indugu, asike, atzera bota. Bale, amasei ekiz da amen. Taruan, geratzen da, lau ekiz kuadro, gehi amaseiken amasei ekiz, ken lau ekiz bider ekiz, lau ekiz kuadro, minus lau ekiz bider bat, ken lau ekiz, ken berrogei. Lau ekiz kuadro, ken lau ekiz kuadro, desagatzen dira. Minus amasei, ken lau, minus hogei. Eta amasei, eta minus berrogei, ba, ken hogeta lau.